Irudiak erakusteko daukaten pantailaren arabera, monitoreak bi eratakoak izan daitezke. Odi katodiko dun pantailak eta kristal likidozko pantailak edo LCD TFT. Odi katodikoaren barneko katodotik igortzen den deskargak, elektroiz osatuak eta lerro zuzenean edatzen denak, pantallaren aurreko aldean dauden gorputz fluorezenteen kontra argitu egiten ditu. Elektroi sorta ezkerretik eskuinera eta goitik behera proiektatzen da. Horrela, elektroien jardun etengabeak eraginda ikusten dugu irudia pantailaren kanpoaldean aldean. Odi katodiko dun monitorearen kalitatean eurtzeko, hainbat parametro hartu dira kontuan esek. Pixel arteko tartea, hau da, puntu baten eta kolore bereko gertuen dagoen beste puntu baten arteko tartea. Tarte hori milimetrotan neurtzen da. Tarte hori zenbat eta txikiagoa izan, orduan eta kalitatea handiagoa izango du monitoreak. Ondorioz, irudiak garbiago ikusiko dira. Bereizmena, hau da, Pantailak lerro vertikalean dauzkan pikselen eta lerro horizontalean dauzkanen biderketaren emaitza. Bereizmen obezina, hau da monitorean irudiak ikusteko aholkatzen den bereizmena. Odi katodiko dun monitoreek onako bereizmen hauek eskaintzen dituzte. Amabost azbetekoek, Zortzieun bider zeieun. Ama zazpi azbetekoek, mila eta hogeita lau bider zazpieun eta irurogeita zortzi, eta mila eundalar hogeita bi bider zortzieun eta irurogeita lau. Emeretzi azbetekoek, mila eun eundalar hogeita bi bider zortzieun eta irurogeita lau, eta mila berreundalar hogei bider mila eta hogeita lau. Ogeita bi azbetekoek, mila berreun talar hogei, bider, mila eta hogeita lau, eta mila eta zeireun, bider, mila eta berreun. Ekorketa horizontala esapidearekin, monitore batek segundo batean, pantailan marraz ditzaken lerroen kopuruari egiten zaio erreferentzia. Ekorketa horizontalari dagokion datua ertzetan adierazten da. Hau da, segundoko milaka lerrotan. Ekorketa vertikala esapidearekin berriz, monitore batek segundo batean pantailan marraz ditzakeen pantailen kopuruari egiten zaio erreferentzia. Ekorketa vertikalari dagokion datua ertzetan adierazten da. Hau da, segundoko hainbat pantailatan. Maiztasun hori, zenbat eta handiagoa den, orduan eta gehiagotan erreproduzitzen da pantaila hori segundo batean. Ondorioz, irudia egon korragoa irudituko zaigu, eta gutxiago nekatuko zaigu ikusmena. Eroso lan egiteko, irurogeita amabost ertzeko maiztasuna duten monitoreak erabiltzea aholkatzen da. Tamaina hitzarekin pantailaren diagonalaren neurriari egiten zaio erreferentzia. Datu hori azbetetan adierazten da. Kristal likidozko edo LCD TFT pantailak argi daitezkeen transistorez osatuak daude. Transistore horietako bakoitza jasotzen duen informazioaren arabera kolore batez edo beste batez argitzen da. Horrela eratzen dute irudia pantailan. Kristal likidozko pantaila batek daramatzen transistore kopurua finkoa denez, haien bere izmena ere finkoa da. Kristal likidozko pantaila baten kalitatean eurtzeko hainbat parametro izaten dira kontuan. Hau esek. Pixelaren tamaina da horietako parametro bat pikselaren tamaina zenbat eta txikiagoa izan, orduan eta kalitate haundiagoa izango du kristal likidozko pantailak eta irudian gutxiago nabarmenduko dira pikselak. Bereizmena, hau da, pantailak lerro vertikalean dauzkan pikselen eta lerro horizontalean dauzkanen biderketaren emaitza Kristal likidozko monitoreek onako bere hauek eskaintzen dituzte. Ama bost azbetekoek, mila eta hogeita lau bider, zazpieun eta irurogeita sortzi. Hama zazpi azbetekoek, mila berreundalaro gehi, bider, mila eta hogeita lau. Erantzuteko denbora, kristal likidozko monitore batek pikselak argitzeko eta itzaltzeko behar duen denborari deitzen zaio. Erantzuteko denbora luzea bada, irudi bikoitzak eratzen dira monitorearen pantailan. Tamaina, itzarekin, pantailaren diagonalaren neurriari egiten zaio erreferentzia. Datu hori azbetetan adierazten da. Begiratzeko angelua diogunean, kristalikidozko pantailan irudiak eta bestelakoak ikusi ahal izateko, begiradak pantailarekiko eradezakeen gehienezko angeluari buruz ari gara.